Gorputzaren eta paisaiaren artean marrazten den ibilbidea partitura poetiko bat ere bada, non tradizioaren eta vibrazioaren erresonantzia entzuten den. Eta soinua hitz bihurtuz osatu du Ixi Arrozasek Narrugorrik izeneko bere artelan literarioa. Ixi idazlea, ikertzailea, irakaslea zara, eta ikergaien artean, ahotsa, lenguaia, soinuak, eta ikerketa horren, beste ale bat, era oso poetikoan datorrena, Narrugorrik liburua. Bai, liburu hau aurreko urtetan izan dudan lan zonaldearen jarraipen moduko bada, ezta? Autonomoa da, ulertu daiteke bakarrik bere bakardadean eta bere osotasunean, baina lan hau dator aurretik egin ditudan lan horietatik. Eta aukera izan dut, Azkuna Zentroa gonbidatu ninduen orain dela 2 urte, Azkunako ikerlarikide, artistakide izatera, eta horrek aukera eman dit gauza askotan sakontzeko, adibidez irudiaren lana, liburuak hartu duen forma, naiz eta lehen esan dudan bezala forma hori edukitik datorren. Eta orain momentu honetan ari naiz amaitzen liburuaren gaztelaniazko bertsioa, eta lanean ari naiz ere soinu piezekin. Orduan, oso eskertuta nago, uste dut kasu honetan erakundea izan dela erraztailea, eta gaina oso ausarta ere bai, ezta? Eta, jakina lan guzti hau, aipatzen ari naizen ikerketa guzti hau ez dut bakarrik egiten. Idazketa prozesua bai, Azkuna lanean hasi aurretik liburua ia amaituta zegoen, baina bidaide asko izan ditut. Bidaide horietako batzuk aipatzen joan naiz, eta orain gaztelaniazko itzulpenarako beste batzu ditut, eta soinu piezak egiteko beste batzuk, eta ederra da horrela taldean lan egiteaz, irudiz idazlearen lana bakartia da, ezta? Orduan, badago bakardade momentu bat, baina badira zorionez hori dena sozializatzeko momentuak, eta hori dena elkarrekin eraikitzeko momentuak literaturak eraikitzen duen espazio sozial horretan. Zer gordeko dugu? Liburuan zer gordeta dator? Gaur, zeri buruz hitz egingo dugu? Hitz egingo dugu liburua idazteko erabili dudan euskararen herrizkeren atlasi buruz, hortik abiatuta eraiki dugun harritza armapari buruz, hitz egingo dugu biluzdura esateko ditugun aldaera, euskaraz ditugun aldaera guztiei buruz, arnasari buruz, biluzdura motei buruz, organismoak, izakiak, eta hori, funtsian hori. Harriak. Gogoetarako gonbite handi bat izango da hau. Eta sentitzeko ere bai. Sentitzeko, hautemateko, bizirik dagoen horrekin harremanetan jartzeko. Alde batean, itsasoa, bestean, basoaren hotsa. Istant horretan, arnasketa ez alde batean, ez bestean. Lautada moduko batean, urki artean, gorputza ez alde batean, ez bestean. Ixiarra gaude zenbat gauza zinguratuta, hemen. Artefaktu ezberdinak esango dugu. Liburua be artefaktu artistikoa izango da, literarioa be bai, poetikoa. Ez da erreza izango zehaztie Narrugorrik honetan, zenbat pieza, zenbat atal, zenbat gogoeta dauden gordeta. Hasteko literatura da, baino formari garrantzia handia ematen diona. Eta kasu honetan, liburuaren forma dator edukitik. Hau da, ez da liburua idazten da eta gero diseinu bat egiten da liburuaren inguruan. Ez hori dago hasieratik, ezta? Liburuko orrialde bakoitza nola dagoen idatzita, lerroka, esaldika, esaldi bakoitza ia poema bada, hor dago lenguaiaren lanketa bat, ezta? Niretzat poesia lenguaia da.
lengoaiari hitz egiten uztea izan da pixkat nire helburua beste askoren artean, baina formari dagokionez eta esan nahi duzun hori nola kontaturi dagokionez. Hori baita niretzat idazle batek egin behar duen bilaketa, ezta? Orduan, hori, forma edukitik dator, arrazoi askorengatik, gero agian joango gara horretan gehiago sartzen. Harriak ere, testuan harri asko dago, horregatik erabaki genuen azala bigararekin egin dut lan. Liburuaren diseinua bigararekin, bigarako Itziar Aranburu eta Jon Ander Garziarekin, eta beraiek, nire 3 aurreko lanetan ere beraiekin egin dut lan, Unisonoan eta Beltzurian, orduan, beraiek liburu irakurtzen dute eta proposamen bat egiten didate, eta proposamen horretan jada harria zegoen. Harrigarriak dira, ezta. Atal bakoitzean 8 atal, eta hitz egingo dugu, eta atal bakoitzak bebai, biluztasun horrekin zerikusia daukan sinonimoekin jolas egin duzulako, esan dugu hitzak hitz jolasak, zure literaturan, hain adierazgarriak direnak, baina kasu honetan eta esaten gabiltz, gorantz, berantz, albotik irakurriko dugu, goitik, betik, letrak eroriko zaizkigu eta bar. Igarten da sortzerako momentuan, askatasun bat edo errek asko egongo da, lasarteko latxarte horretako errekatik eta ibiliko gara, eta badator testua bebai urremari baten moduen, eta irakurleak zer egin behar du. Hartu eta segi, zer da proposamena irakurleari egingo dioguna? Dantza horretan sartzea, ezta hemen liburu honetan badago gauza guztien presentzia moduko bat. Goian da behan, zuk oso ongi esan duzu, goian da behan, atzean da aurrean, barruan da kanpoan, barrura begira dagoen liburu da, baina kanpora begira dago denbora guztian ere idazketak eratzen duen espazio sozial horretan. Hor dago kontinuum bat, ez dago mugarik, nolabait esateko, baina aldi berean idazleak hartzen ditu erabakiak. Distantzia badago, behaketa badago, denbora guztian nago idazketak eratzen duen hori behatzen, eta zentzua nola eraikitzen den behatzen, eta denbora guztian nago ere irakurlearengan pentsatzen. Berez, liburuko orrialde bakoitza da eskaintza moduko bat, norbaiti, egoera bati, sentsazio bati, memoria zati bati, eta orduan, zuk esan duzun bezala, dabilen urro horretan sar daiteke irakurlea, ezta? Irakurleak erabakiko du hori. Hau da nik egiten dudan eskaintza moduko bat, bizitzari, maitasunari, gauza askori, ezta? Gomendatuko dizuedan liburua Maiane Txoperenaren zaldi bat eleberria da. Oso eleberri samurra da, dolua du gai nagusitzat, eta Mirenen historia eta Unairen historia izanen da liburu honetan aurkituko duguna. Miren eta Unai iraganean bikote edo horrelako zerbait izanak ziren, eta Unai duela 5 urte hil egin zen. Eta Mirenek orain beste bikote bat duelarik eta haur bat ere izan berri duelarik mendira joaten hasiko da bera. Eta bertan zaldi bat aurkituko du, eta zaldi horrekin daukan harremana, Unairekin zeukan harremanarekin lotuko da moduren batean, eta eleberri honetan ikusiko dugu iraganaren eta orainaren arteko salto etengabeak kapitulo oso motzekin, eta hori da nire gomendioa. Eskaintzarien artean, eta momentu baten, orrialderen baten esango diguzulako eta pistak emango dizkiguzu, nazioarteko eta gaur egungo eta oso ezagunak ditugun idazleak, lagunak, aspaldikoak bebai, eta biloz hori, biluzik egongo garen eta biluztasun horren lazarragari kendutako esaldi hori bebai 16. mendeko, apurtxo bet biluztasun hori, narru gorrik agertuko da liburuan, biluztasun hori zer adierazteko? Begira, nik banuen gogoa, liburu hau da lan zonalde luze baten emaitza. Denbora asko eman du liburu honetan lanean, material hauekin lanean, eta momentu batean konduratu nintzen
Narrugorrik biluzduraren kontzeptuak aukera ematen zidala momentu honetan esan nahi dudan guztia esateko. Orduan, hor elementu desberdinak daude. Garrantzitsua da oso Narrugorrik hitza eta Narrugorrik hitzetik abiatuta topatu nuen mapa. Hain zuzen, Euskaltzaindiak egin zuen Euskararen herri hizkeren atlasak, atlas horren barruan, 2008an herri, Euskaltzaindiak mapa hoien baitan galderak egiten ditu hitzen inguruan, eta orduan justu Narrugorrik biluzik hitzaren mapan agertzen dira euskeraz ditugun, biluzdura izendatzeko ditugun aldaera guzti horiek, 14 baino gehiago daude, eta mapa hau altxor bada. Arrazoi askorengatik. Hitz hauetako batzuk desagertzear egon daitezkelako, beste batzuk ahozkotasunarekin zerikusia daukatelako eta galtzear dauden esateko moduak, eta gero horrekin batera erabaki nuen, lehen esan dut liburua esaldika antolatuta dagoela, eta nire helburua izan dela lengoaiari hitz eginaraztea, niretzako poesia lengoaia da. Orduan, esaldi horietako asko dira, jakina nik sortutakoak, baina beste batzuk dira beste idazle batzuen erresonantziak. Hor, zuk aipatu dituzun, niretzako erreferenteak diren idazle batzuk, eta horiekin batera agertzen dira ere euskal tradizioaren izen handi batzuk, ezta? Lazarraga aipatu duzu, Lazarragaren eskuizkribuan Hego Euskal Herrian argitaratu zen lehenengo euskerazko lehenengo liburuan agertzen da esaldi zoragarri hori, pilosik jaio nintzen, pilos nago, pilosik hilgo naiz ni gero, ezta? Orduan, liburu esaldi hori askotan agertzen da liburuan, eta pilos hitzarekin jolastu dut asko liburuan, baita gaztelaniazko bertsioan ere, gaztelaniazko bertsioa amaitzen ari bai naiz orain. Orduan, Lazarragarekin batera agertzen dira Bernard Etxepare, Horixe, Lauaxeta, idazle hauen biluzdura hitza agertzen da, idazle hauek nola erabili zuten, esaldi horiek hartzen ditut, eta uzten ditut liburuko beste materialekin batera. Baina gero nasketa baten, esango duguna mapa bat, abia puntu, baina mapa ez da paisaia, eta paisaiari buruzko gogoeta egingo dugu, eta hitzak, jendeak, izakiak sortzen ditu, gizakia, izaki, animali asko egongo da, paisaia asko egongo da, eta esan duguna, abiatuta ideia batzutatik, biluzik egotea, edo geure burua biluzik zaurgarri egotea, nola aurreratu dana eta zenbat gogoet egin daitezken, esaldi batekin eta berba batekin, eta arnasa horrekin, ez da? Entzuten dana, entzuten dugun guztia, nahi gabe entzun dezakeguna bebai, zenbat gogoeta, esan duguna, alkarren atzien joango direnak, irakurlearen barruan sartzen, eta geuke aletu beharko zer interesatzen zaigun edo zer geratzen zaigun barruan. Bai, liburua da biluzdura une eta moduekin egindako konposizioa. Nik egin dudana da gauzen erdian jarri eta entzun. Entzumen ariketa sakon bat egin dut. Ez dut inoiz horrela idatzi. Hau da, entzumen ariketak eginez eman ditut hilabeteak, eta hortikan agertu da beste material, beste geruza bat, ezta? Ze entzuten dugunean biluzi gaude. Biluzi gaude jaiotzen garenean, hiltzen garenean, hor Lazarragaren esaldi horrek barne biltzen ditu gure bizitzaren bi momentu zaurgarrienak. Zaurgarritasuna, vulnerabilitatea dira ere gure bizitza zeharkatzen dute, ezta? Izaki zaurgarriak gara. Elkarren arteko beharra, interdependentzia, eta horretaz kontziente zarenean, nola esan, zure bizitzak beste geruza batzuk eta beste leku batzuk ukitzen ditu, ezta? Biluzi gaude ere amesten dugunean, ametxetan, gure inkonstientea agertzen da, oso interesgarria litzateke ere inkonstiente kolektiboan sartzea, baina nik egin dudana ere ametsak idazketa material bezala erabili ditut, nireak eta besteenak ere bai. Biluzi gaude bizitzaren egoera askotan eta natura bera ere biluzik dago, ezta? Animaliak, orduan agertzen dira
aipatzen ari naizen elementu guzti horiek, organismo asko, izaki asko, lagunak ere bai, maite ditudan lagunekin paseoak eman ditut, ibiltzen ibili gara, eta askotan gure pixka bat, gure intimitateaz eta gure gauzetaz hitz egiteaz gain, nik vulnerabilitateari buruz galderak egin dizkiet, aurretik bidaltzen nien eskutitz bat, biluzdurari buruz, hoien inguruan, gauzaien inguruan hitz egiten joateko ere paseoetan. Ez da, orduan hori da ere liburuko beste geruza bat. Eta entzumenarik eta horietan, gertatu zait gauza bat espero ez nuena, edo nik nahi nuen hori liburuan agertzea, baino ez nuen fortzatu nahi, eta da memoria. Entzuten dugunean, entzumenak ekartzen dizkigu irudiak, ekartzen dizkigu ere memoriak, orduan ni egon naizen entzuten, jaio naizen lekuan, hor bizi naiz orain, orduan etorri dira haurtzaroko pasarte asko, eta lasarte. Lasarteko urte batzuk, hamarkada batzuetan sartu nahi nuen. Hain justu 60, 70 eta 80 hamarkada horietan. Familiarekin lotuta. Bai. Apur bat, eta esan duguna, kolektibo eginez intimoa be bai, paisaia eta natura asko egongo dalako, eta kultura hitza agertzen ez arren, kultura berdinak zeharkatzen gaitu, eta segurazki berdin entzungo ditugu gauzak edo antzeko horri buruzko gogoeta ere egingo dalako izan zirenak, garanok, harriak hemen geratuko dira, eta segurazki hitz asko bai gu ez gaudenien, baina badago hor, kultura bat bebai batzen gaituena honetan guztian, ariketa eta ikerketa honetan guztian. Bai, nik hor niretzako importantea zen lasartera itzuliz kontatzea. Lasarte oso herri berezia da, ez du udalik izan 1983 arte. Orduan hor, 60 eta 70 hamarkadan lan kolektiboa, lan komuna, izan da oso importantea herria eraikitzeko, eta nire aita hor eragile oso garrantzitsua izan zen, baina oso gazte hil zen. Orduan hor memoria hutsune bat zegoen familian, eta egon naiz ere solasaldiak egiten lasarteko garaiura oso ongi ezagutu zuen lasarteko beste eragile batekin eta bere familiarekin, eta hori agertzen da ere liburuan modu oso poetikoan eta narratiboan kontatu da ere. Horregatik esaten nuen hasieran liburua literatura dela, ze dago narrazioa ere, dago poesia, eta daude irudiak, soinuak, eta momentu batean aipatu duzu ere hitz jolasak. Ez da hori bakarrik, ze da hitzek lau erpin edo dituzte, ezta? Dira lau D, dira esanahia, soinua, dira irudiak, eraiki ditzazkete gure irudimenean, eta dira ere keinuak, ze hitzek gauzak egiten dituzte, performatibitatea daukate. Orduan, guzti horrekin negoziatzen dut hitza erabiltzerakoan. Ez dut esanaiaren aldetik bakarrik idazten. Niretzako oso importantea da horrekin negoziatzea eta batez ere lankidetza bat egotea. Esanahia eta soinuaren artean. Idatzi dut gehiago soinuaren aldean jarriz, baino kontuan izan da beti esanahia ezinezkoa da hortik ihes egitea. Orduan, horren guztiaren, esaten ari naizen guztiaren konposizioa da liburua, ezta? Orain dela urte asko irakurritako liburu bat da, 100 metro, Ramon Saizar Vitoriarena. Gazte garaitan irakurri nuen, eskolako lan gisa, eta niretzat mugarria izan zen liburu horrek erakutsi zidalako bazegoela kontatzeko beste modu bat, eta irakurle bezala sentitu nuelako idazlea nerekin jolasten ari zela. Eta, jolas hori ulertuta, uste dut literatura ikusteko nire ikuspegia modu batean aldatu zala. Bitu, Cardeno Adorno da oso liburu gogorra, oso modu poetikoan da idatzita, eta orduan uste kontatzen historia jain da gogorra, baina modu poetikoan kontrastia hondik eta hondik jaua da, eta da horri bakoitzan gaizki pasatzezu, baina historia beha irakurtzea gauza ederra da. Lehenik eta behin Q aipatuko dut, Luther Blissett kolektiboak idatzitakoa, 4 idazle italiarrak izen horren pean idatzi zuten 16. mendean gertatzen da, 30 urtetan zehar, Europa erdikaldean, hainbat eta hainbat tokitan protagonista ibiliko da
nekazarien matxinadetan, erlijio gudetan eta bar, eta bere atzetik Q, espioia, Elizak jartzen duen espioia, eta da pixka bat boterearen azpijokoak eta bar, kasu honetan Elizarenak. Interesgarria iruditzen zait, oso ondo idatzita dagoelako. Eta hurbilagoko bat, bai geografikoki eta bai denboraldetik, barne zerbitzuak, Katixa Agirrerena, Guda Zibileko euskal emakume espioi batzuen kontuak aipatzen ditu. Oso planteamendu gustagarria iruditu zait, film bat egiten ariko balitz moduan dago egituratuta, eta oraintxe ari naiz irakurtzen oso gustagarri. Oraindik eskuak astintzen ari direla, Bittori eta Itziarren artean ari fin bat sortuko da. Eskuak askatzearekin ikusgarri geratuko dena guretzat. Esperimentazio horretan, esango dugu, liburu ez delako bape ohikoa, gonbite egin behar diogulako gu entzuten gauden baten bati sartzeko eta gozatzeko eta hau guztia kontuan izateko eta beste gauza asko astuteko, ez delako hasiera eta amaiera bat daukan liburu bat bai, esan duzu denporazko testuak idazten, gero nola ematen zaio formatik abiatuta dauden arren, nola egiten dorrazkera hori, oso zaila dalako gero segurazki hau dana lotzie, hau dana formonekin, azken formonekin gauri eskaintzie bai, esan duguna, eta ez diot jolas esango, bestelako esperimentazio bat alako, eta lan handia daukalako nekatzien, baina nola eratzen da, noiz dago amaituta, noiz amaitu behar da. Berez, puntua jarri nion, baina kontinuum bada. Nik liburuko materialekin lanean jarraitzen dut. Eta konposizioa egiten joan naiz entzumena jarraituz, hitzen erritmoa jarraituz, hori lehen etxidet. Baina lehen esaten nuen moduan, esanaia kontuan hartuta, eta hor eraikitzen doan paisaia kontuan hartuta, ez da, zuk esan duzun bezala, ez da hasiera eta amaiera. Kasu honetan idazleak nik ez daki zer gertatuko den liburua idazten duen bitartean. Adibide bat jartzeko, zerikusi gehiago dauka dokumental batekin, fikziozko filme batekin, baino nun gidoi badaukazun eta badakizu gidoi horretan denak egon behar duela, segunduka kalkulatuta amaiera horretara iristeko. Dokumental batean, askotan ere bai, baino dokumental esperimentalago batean ez dakizu zein izango den amaiera. Amaiera hori dator prozesutik eta prozesuan bertan zoaz erabakiak hartzen. Orduan, niretzako horrela idaztea magikoa da. Lengoaiak esaten dit, eraikitzen doan horrek esaten dit, nora joan behar dudan, eta zein izan behar dan, zein izango dan, emango dudan urrengo urratsa. Orduan, egia da, denbora asko behar dela horrela idazteko. Liburuak eskatzen du ere denbora irakurria izateko, eskatzen du arnasa, eskatzen du lasaitasun bat, patxada bat, irakur daiteke hasieratik bukaerara, nik ere egin dutarik eta hori arratsaldean 2 ordu irakurriko dut, ze hori ere nik esperimentatu behar nuen egile bezala, baina irakur dezakezu esaldi bat eta datorren astean beste bat nahi izan ezkero, ezta. Baina bada, lehen esan dudan bezala, jarri naiz gauzen erdian, entzun egin dut, eta bizirik dagoen guzti horrekin harremanetan jarri naiz liburuan, eta horrek ematen du, lehen aipatu den bezala, gauza guztien aldiberekotasun moduko bat, presentzia oso bizia, eta harriak hori nonbaiten, harria izango litzateke horren irudia ere bai, ezta? Zezuk harriak miragarriak dira, ez bakarrik harrigarriak, ze barruan dira denbora kapsula bat, bizirango gaituzte, zenbat vibrazio dituen harri batek bere baitan, ezta? Osea, nahi izan ezkero, ez dut esango harriak bizirik daudela, baino bai, eta hau zientziak esaten du, mikropertzepzioak daude harri baten barruan. Harriek hauteman egiten dute, perzibitzen dute, orduan, harri batek vibrazio pilo bat ditu, hor gainean jarri diren urratsak, paisaia horretan gertatu diren mugimendu tektoniko guztiak, gure hitzak, gure soinuak, zema gauza dagoen harri baten vibrazio horretan, ezta? Orduan, hori, eta gainera bizira ongo gaituzte. Gu desagertuko gara, eta harriek hemen jarraituko dute. Zan iraitan lantokia, antiguarioa zan, ez? Da, azoka egiten zan den benni goratzen azeuben,
nik umemoko nintzela, eta beti zien hortuko baratzeko gauzak, eta gero aitak apaintzen zuen, berak lortzen zituen gauza zaharrakin, ez? Eta gure etxean beti ezagutu ditu antzinako giltzak, liburu zaharrak, sukalderekoak pila bat daude, gero eliz kontuekin eta lotura daukatenak beste pila bat, euskal historia, gero nire amak irakurtzen dituen dozenak eta dozenak liburu ere hemen badaude. Eta, gure etxean daukagun altxor txiki bat, pena alde batetik ez dakigule uneko unean zer daukagun, baina, nik hemen ordu bat sartzen ditut, txorieneko ideiak hartzen eta, toki polit bat. Danetik dauzkagu, erregeen sukaldariek idatzitako liburuak, gaur egungo liburuak, Arginanon liburua dauzkagu Subijana denenak hemen, gero sarrak ere badaude, nik aurkitu den sarrena uste dudala 1600 da pikukoa, liburu bat, eta, altxorrak ez, euskal sukaldaritza, atzerriko sukaldaritza, gehien bat hemengo sukaldaritza gurea, baina kanpokoak ere, mexikarra, italiarra, toki ezberdinetako sukaldaritza liburuak, eta aitan artikuluak egia da hortik joaten ziren asko, ez? Pixkat idazten zuenean, ez dakit nok esaten zuen moduan, berrezeta honetan hau gehitu aldiezue, ero hau kendu aldiezue, eta horrelako referentzi pila bat sartzen zituen bere artikuluetan, ez? Berezi moduan dago, hemen Domenetxek idatzi zuen euskal sukaldaritzan liburu bat, non agertzen diren, berak titulua izena erderaz esaten zuen, eta gero garaiko euskaran idatzita, eta egia da, erderaz ulertzen ditut, baina euskaraz zer nahi duen esan, batzutan ez da ulertzen zer jartzen duen. Eta gero nola ez, Maria Mestayer de Txaue, Parabereko markesa, bere liburuak ez dit, 4 bost dauzkagu, hau bai izan zela referente bat, eta berezi daukana liburu honek, Maria da, lehengo, Anparako errezetak etartzen zen dituen, da, zan eskukada bat, pixka bat, gehitu, ez? Hemen ja dira kantidade zehatzak. 100 gramo hau, 200 gramo hau, dana bitxia da, garai hartarako ja ze liburu zehatza eta teknikoa da, eta hau ere, hemen ere, milaka eta milaka errezeta bikain gaur egun egingarriak, eta hauek izango ziren altxorretako batzuk. Daude hauek larruzko estaldura, kanpotik larrua direnak, eta hauek dira, hauek 17. mendekoak, eliz kontuko horrek zar guztiak, eliza historiak eta, nik ez dago hau irakurtzerik, batzuk latinez daudelako eta gero beste batzuk letra ikusten da atzekalde irakurri egiten da, eta orduan nik ez da inola egiten duten. Hauek izango ziren berezienetakoak eta politiak dira holan gainera lotzeko sistema honekin. Hau izango zen uste dut, aurkitu duan zaharrena oraingoz, 1640koa hau izango zen. Eta berezi moduan dago hau, el lexikon bilbaíno. Eta hau da edizio bakarra, baina aitak ez dakit nola lortu zuen uste dut, saldu zionak gero saiatu zala berriro erosten, eta aitak hilda zegoela amari, eta zen zuen aitak ez. Eta hau da, edición manuscrita de un solo ejemplar. Hau irakurtzeko lupa behar da. Letra txiki-txikian, dana eskuz idatzia, marrazkiak eta ikusgarria dira, ze marrazki dauden. Eta da hori, Bilbon, bilbotar batek, euban bizian bilbotar batek, nahitan egin izan behar duen liburu bat, eta bertako hitzen lexiko dira. Eta hau da, Arriagaren liburutik, lexikoitik ataratakoa, berakin zuen bako edizio, bakarra. Nik nire altxarro maduan aitak idatzitako liburu hau dauzkat, ez? Bakalaude Bilbao liburu atara zuen, eta hemen, anekdota pila kontatzen ditu, bikingoetak hitz egiten ditu, gero Bilbora Makaiauan histori guztiak eta hemen ingurukoa daudena. Eta hau asko maite dut, sukaldaritza liburu hau da Galdakako Antramari jatetxearekin batera bertako errezetan liburua idatzi zuen, La cocina vasca en Bizkaia. Berak esaten zuen, garai batean errezeta liburua zirela urtaroka. Ze urte guztien zehar zen ituen osagai batzuk. Eta aitak ero egiten zituen horren inguruan, uda zerekin lotzen den, gero txerribodan ingurukoa, udazkenean txerriboda dira, horren inguruko jai guztia.
Orduan liburua, errezeta liburu oso interesgarria izateaz gain, kulturalki ere oso ondo dagoen liburua da. Eta, gero, zeratik ez, beste iturrietar batek be, txorieneko 4 urtaroak hortik tiraka aitak eskatu egin zuenetik, guk ere txorienen gure liburua atera genuen, eta, udazkeneko errezetak, negukoak, eta horrela egin genuen. Hau dira, iturrietatarrak idatzitako liburu batzuk, eta, zelan ez, gureak izan da, maitasun berzioa barik. Zure beste liburuak irakurtzeko be, iruditzen zait, irakurlea prest egon behar dela, eta irakurleak gogoeta asko egin ditzake, baina basoaz evoluzionatzen be bai, eta bestelako proposamen bat da, hau. Ez dakit hau sartagoa dan, ez dakit askeagoa dan, ez dakit behar zenuen, baina esan duguna, ez da ohikoa honelako liburu bat be, eskuartien hartzeko aukera izatea, geuk bez irakurle moduen. Ez da ohikoa ez. Egia da, hemen barruan daudela 25 urteko ibilbide luze badago hemen barruan, ezta? Honek kristalizatzen ditu nolabait nire aurreko lan guztiak. Egia da, oraingo honetan, batez ere esan dudana, lenguaiari hitz egiten utzi nahi izan dio dela, hori da posizionamendu bat literaturaren barruan, nik hor egon nahi dut momentu honetan, eta hori egin dut modu konstienteagoan, presentzia gehiagorekin, askatasun gehiagorekin. Eta esan bezala niretzako hori magikoa izan da, ezta? Egia da, beltzuria irakurri baduzu, unisonoa irakurri baduzu, sonar la voz irakurri baduzu, konsonirekin atera nuen aurreko liburua, 2022an, sonar la vozek, sonar la voz da 8 saiakera eta 8 partituren bilduma, eta hor, azaltzen ditut modu teorikoan, hemen poesiaren bidez edo narrazioaren bidez egin ditudan gauza asko. Ez da biluzdurari buruzko liburu bat, da biluzdurarekin egindako liburu bat. Eta horrekin batera esan nahi nuen, niretzako liburu oso importantea dela, lehen aipatu ditut, eta ez nuke esan gabe utzi nahi, aipatu dut Euskaltzaindiaren Euskararen herrizkeren atlasa, eta hortikan, jakina, nik aukeratu ditut, Narrugorrik izenburu bezala, baina Narrugorrik hitzak eraman nau mapara, izan da alderantziz, eta gero hemendikan aukeratu ditut 8 hitz, liburuko 8 atalak antolatzeko. Eta ataletako batean, 7. atalean pikarrai, hitz zoragarriaren, zuberoan erabiltzen den hitz ederraren atalean, dago Harritzar mapa. Harritzar mapa da Bigararekin, Itziar Aranburu eta Jonander Garziarekin, Euskaltzaindiaren mapatik abiatuta egin dugun Narrugorrik mapa, nolabait esateko, ezta? Orduan, hemen agertzen dira biluzik hitzaren aldaera guztiak, eta erabili dugu ere harriaren elementua, norberak interpretatzeko hemen dagoen guztia, ezta? Esan bezala, hitz hauetako batzuk egon daitezke desagertzear, baina hori dena agertzen da liburuan nostalgiari gabe. Nik egin dudana izan da hitz hauek erabili. Hori da egin behar duguna, desagertzen ari den gauzekin erabili, ezta? Eta haiekin harremanetan jarri eta pentsatu zer esan nahi daukaten guretzako, ezta? Horiek bizi berritu nolabait, eta idazketak badu indar hori, ezta? Batez ere idazketa poetikoak, gauzak bizi berritzeko indar hori. Niretzako poesian harri bat egiten da harriago, nolabait esateko, ezta? Orduan, egin dudana da hitz guzti hauekin, eta liburuan agertzen diren beste guztiekin, nolabaiteko dantza, mikroskopiko, eta gero badago makro, denbora guztian dago ere pentsamendu bat hori dena barnebiltzen duena, ezta? Badago esaldi bat liburuan, niretzat gaur egungo mundua azaltzen duena, horregatik erabili dut, eta da biluzdurarekin zerikusia daukana, eta da gure bizitza bilosiak kontrolatu nahi izatea da. Saiatzen garala kontrolatzen, ez da? Egungo eromena ez gu bakarrik, besteek, ez da? Orduan hori da egungo eromena. Orduan, badago denbora guztian dimensio mikroskopiko hori, organismo eta izaki guztiena, eta badago ere dimensio. Antidoto arnasa da?
arnasarekin hasiko garelako. Ba, dudari gabe, ilazki. Eta arnasten, eta horriak pasatuko ditugu arnasten eta gogoeta egiten. Arnasten duen zerbait, arnasten. Arnasketa dauka sekulako indarra, arnasketak. Eta ez gara konturatzen arnasketaren burujabetzak, asko hitz egiten da elikagaien burujabetzaz, baina arnasketaren burujabetzak zein indarra izan dezaken gure osasunean. Osasun mentalean, fisikoan, emozionalean, eta hori ikasten da. Ikas daiteke, kontua da gure hezkuntzan, adibidez, hain garrantzitsua den zerbait, hain oinarrizkoa den zerbait gure bizitzetan, arnastea, ez digutela hori erakusten, ezta. Eta deno gaude arnasketa hemen dugula. Baina, ikasten baduzu arnasten, teknikak daude, milaka urte dituztenak, eta zientifikoki frogatuta daudenak, den aldatzen da. Eta metafora handia eginez, metonimien aldeko, liburua gehiago den arren metaforen aldekoa baina arnastean, entzuten da, arnasa, ez da entzuten, apurtxuet liburu guztia badalako bai entzumenari buruz ariko gara, baina esaten ez dana, belaunaldietan isildu dana, guztiok konektatzen gaituen, esan dugun, memoria hori bai, lan kolektiboa badalako guztia da kolektiboa, esaten dana eta ez dana esaten isiltasun asko dago bai. Horren beste soinuren artien, horren beste fonema, sonema, hasierara joango garalako, baina isiltasun asko dago bai, eta isiltasunak ere asko esaten du. Bai, oso galdera polita. Bai, eta liburuko momentu batean esaten dut, nik lasarten jarri dut fokoa, etako garaiaz hitz egiten dut, nik bizitutako garaiaz, 70. 80. hamarkadako urte gogorraiek. Eta momentu batean esaten dut, gure belaunaldia dela isiltasunak zeharkatutako belaunaldia, ni 72koa naiz, ez da gurea bakarra jakina, gurea bakarrik gehiago dira, baina isiltasunak belaunaldi asko zeharkatu ditu gure gizartean. Lehen aipatu dut inkonstiente kolektiboa, uste dut hor lan asko dagoela egiteko oraindikan, eta espero dut edo gustatuko litzaidake, ez da, niretzako behintzat liburuko orrialde horiek oso garrantzitsuak izan dira, idazten zailenak, haurtzarokoak, lasartekoak, idazten zailenak, ez nuen modu narratiboegian kontatu nahi ere. Narrazioa egon behar zuen, ze gauzaiek kontatu nahi dituen. Nonbaiten ere justizia poetiko moduko bat egiteko, momentu batzuetan, baino gustatuko litzaidake liburuko pasarte horiek izatea ispilu bat. Euskal Herriko independentziaren aldarria ardatz hartuta, ipuin formako 10 proposamen bihurri dakartza liburuak, politika eta literatura eskutik hartuta. Lauaxetari buruz egileak idatzitako artikuluen bilduma, poesia, ideologia eta gizartean jaso duen harrera aztertuz. Eta Arestiren kasuan, garaiko historia eta kezka sozialei lotua sortu zuen poetikaren hurbilketa ariketa. Leku estrategiko eta aspaldidanik gatazkatsua den Gazako bizitza eta borrokak jaso ditu kazetariak gaurko egunera arte. Ibon Plazaolarena da itzulpena. Oinez noala, oinen pixua lurrean, gravitatea sentituz, gorputza bat dala sentituz, aldi berean inguratzen nauen guzti horrekin harremanetan, edo hori dena entzun da. Eta, jakinda, inguratzen gaituen guzti horren zelula txiki bat baino ez garela, konexio sare infinito eta konplexu horretan. Hortikan esan nahiko nuke irudimenaren lana, hau da, idazketarena, poesiarena, lengoaia artistikoena, dala hain justu inguratzen gaituen horrekin harremanetan jartzea, biziri dagoen horrekin gu harremanetan jartzea, eta hortikan beste frekuentzia batzutan bizi gaitezkela ekartzea, ezta? Eta hori dena oinak lurrean ondo sartuta ditugula.